Marruskadura indarrak aztertzeko bi kasu aztertu behar ditugu. Alde batetik, marruskadura estatikoa, hau da, higidurarik gabe gertatzen dena, eta bestetik, marruskadura zinetikoa edo dinamikoa, hau da, higidura dagoenean gertatzen dena. Hasiko gara marruskadura estatikoarekin. Esan behar dugu, marruskadura beti doala higiduraren kontra edo higitzeko joeraren kontra. Hau da, naiz eta ez mugitu, marruskadura egon daiteke, baina marruskadurarik gabe norantza joango litzatekeen, marruskadura joango da beti joera horren kontra. Adibidez, guk indar bat egiten badugu alde honetarantz, indar batekin tiratu egiten dugu gorputzo honetatik, hemen egongo da marruskadura. Marruskadura beti bi azaleren artean dago. Baina, higidurarik gabe baldin bagaude, higidurarik ez badago, Newtonen lehenengo legea bete behar da. Eta Newtonen lehenengo legeak zer dio? Indar guztien batuketa 0 izan behar dela. Beraz, alde baterantz indarra badaukagu, kontrako alderantz marruskadura izan behar da balio berekoa. Eta beraz, indarra eta marruskadura indarra berdinak izan behar dira, une oro. Hori, indar bat bakarrik badago. Indar gehiago badaude, hemen daukaguna, indar guztiak kontuan izanik, azkenean batuketa 0 izan behar dela. Hemen marruskadura indarra izango genuke. Honek zer esan nahi du? Eta beti higidurarik ez dagoela kontuan izan behar dugu. Higidurarik gabe gaudela. Zer esan nahi du? Guk pentsa ezagun 150 Newton Newtongo indar bat egiten badugu, marruskadura indarra izan behar dela 150 Newton. Ze marruskadura indarra txikiagoa balitz, mugituko genuke. Ze batuketa ez da 0 izango. Eta marruskadura indarra beti da erantzun bat. Ezin da hau handiagoa izan guk egiten dugun indarra baino. Erantzun izango da, zer bestela, hau handiagoa balitz, kontrako aldera joango litzateke. Beraz, ezinezkoa da, marruskadura indarra, beste indarren batuketa baino handiagoa izatea. Beste balio bat ipintzen badugu, pentsa ezagun guk, eta oraindik mugitu gabe badago, 1000 Newton egiten dugula. Marruskadura indarra izango da 1000. Hemen, denbora osoan, ez bada mugitzen, eta bakarrik baditugu bi indar horiek, hau da lortzen duguna. Eta honekin hau beteko da. Beti. Eta hau, betirako izango da? Mugitzen ez den bitartean, bai. Baina, marruskadura indar honen balioa ez da infinitoa izango. Muga bat izango du balio horrek. Zein da muga? Balio maksimo bat. Balio maksimo hori, kalkulatzeko, eta balio hau maksimoa dela adieraziko dugu. Marruskadura indarrak balio maksimo bat izango du. Eta balio maksimo horren ekuazioa hauze litzateke. Izanik, marruskadura indarraren balio maksimoa, indar normala, eta marruskadura indize estatikoa. Marruskadura indize estatikoa. Eta horregatik hemen bat ipiniko diogu, estatikoa. Marruskadura indize estatikoa.
marruskadura indize hori berezia da, berezia izango da, azalera edo daukagun gainazalaren arabera, gainazala eta obiektuaren arabera. Hori balio berezi bat izango da, 0 eta 1 artean. 0 balio badu, orduan ez dago marruskadurarik. Eta gehienez bat. Orduan, zer esan nahi du balio maksimo bat dagoela? Pentsa ezagun, gorputz honen normala eta, jakina, pisua ezagutzen dugula, bai, pisua eta normala. Kasu honetan, pisua eta normala berdinak izango dirateke, baina izan daiteke, dakizuenez, gerta daiteke berdinak ez izatea. Pisua eta normala ezagututa eta marruskadura indize hau ezagututa, kalkulatu ezakego balio maksimo hau. Pentsa ezagun, balio maksimo hau dela, ez dakit, izan daitekela, kalkulatzen dugula eta lortzen dugula balio maksimo hori dela 1000 eta 200 Newton. Honek zer esan nahi du? Honek esan nahi duena da balio horren azpitik ez dela mugituko eta gainetik bai. Egiten dugun indarra horren gainetik badago. Hau da. Esan dugu balio hauekin ez dela mugituko, 1180 Newton bada, marruskadura indarra izango da 1180, ez da mugitzen, oraindik. Zergatik, marruskadura indarra oraindik handiago izan daitekelako. Orduan, pentsa ezagun, guk egiten dugula 1200 Newtoneko indarra. Zenbat balio du marruskadura indarrak orduan? 1200 Newton. Hau da, hain zuzen, balio maksimoa. Oraindik ez da mugitzen. Baina, egingo bagenu 1200,000 bat Newton adibidez, zenbat balio du marruskadura indarrak? 1200. Ze hau da bere balio maksimoa. Eta orduan, hau ez da 0 izango. Ez da 0 izango. Hortaz, hau betetzen denean, hau da, egiten diren indar guztiak hau baino handiagoa denean, orduan, zer gertatuko da? Kasu honetan, marruskadura handiagoa ezin daiteken ez izan, orduan higidura egongo da. Beraz, geldi badago, marruskadura indarra beti izango da, egiten den indarren guztien kontrakoa. Indar resultantearen kontrakoa. Indar asko baditugu eta resultantea hau ze bada, 150, marruskadura indarra 150. 1000 bada, 1000. Hori beti marruskadura maksimoaren balioaren azpitik. Berdinak badira, oraindik ez da mugituko. Baina, marruskaduraren balio maksimo hori gainditzen dugunean, orduan, higidura egongo da. Zergatik, marruskadura ezin da handiago izan eta hasiko da mugitzen. Eta higitzen hasten denean, beste egoera batean egongo gara. Hemen esaten genuen, bi mota ditugula. Higidurarik gabe, marruskadura estatikoa, higidurarekin marruskadura zinetikoa. Zer gertatzen da orduan? Orduan gertatuko dena, pentsa ezagun egiten dugula, indar bat, honelako magnitude honetako indar bat, eta hemen bakarri daukagu, marruskadura
hau. Marruskadura eta indarra. Igidura dagoenez, orduan, igidura dagoenean gerta daiteke biak berdinak izatea, eta igidura zuzen uniformean jarraitzea, edo aserazio bat egotea. Baina gertatuko dena, beti, hemen gertatuko zaiguna, izango da, marruskadura hau, izango dela aurrekoa bezala, kalkulatzeko, marruskadura izango da, marruskadura indizea bider indar normala. Vale. Zer dago, zer berezitasun daukagu hemen? Berezitasuna da balio bakarra dagoela. Hori da berezitasuna. Balio bakarra. Igidura ez egoenean, marruskaduraren balioa erresultantearen arabera aldatzen zen. Orain, igidura daukagunean, ikusten du hemen kalkulatzeko modua berdina dugula, bai, hauze, berdina, edo antzekoa, marruskadura indizea bider normala, baina orain daukagu balio berezi bat. Marruskadura indizea bider normala, baina orain marruskadura indizea desberdina da. Marruskadura indizea zeta bat ipiniko diogu, edo D bat, marruskadura indize zinetikoa. Zergatik, igidura dagoelako, zinetikoa edo dinamikoa. Orduan, beti izango da balio hori. Orduan, marruskadura hau beti joango da igiduraren kontra. Beti igiduraren kontra. Eta beteko da, beteko dira Newtonen lehenengo eta bigarren legeak. Zero baldin bada, zer suposatzen du? Igidura zuzen uniformea dugula. Igidurarekin gaudelako. Eta bestela, bigarren legean, marruskadura bider aserazioa. Beti kontuan izan behar dugu, norantza doazen indar guztiak, haien batuketa vektoriala egiteko. Norabide bakarrean badaude, errezago egingo zaigu. Bestela, deskonposaketak egin beharko ditugu, eta ardatzetan kokatzeko. Beraz, bi marruskadura mota. Igidurari gabe, marruskaduraren balioa aldakorra dela, ez mugitzeko, eta beti biak, hor dauden indar guztien batuketa 0 izateko. Newtonen lehenengo legearen arabera. Marruskadurak balio maksimo bat izango du. Marruskadura indize estatikoaren arabera eta indar normalaren arabera. Igidura dagoenean, marruskadurak balio bakarra dauka. Beti izango da balio hau. Marruskadura indize zinetikoa, bider indar normala. Gauza bat esan ez dudana. Eta da, marruskadura indize estatikoa beti dela marruskadura indize zinetikoa baino handiagoa. Beti. Beraz, hemen izango dugun marruskadura indarra hau, aurretik ikusitako marruskadura maksimoa baino txikiago izango da. Zergatik? Marruskadura indize hau bestea baino txikiagoa delako, beraz, hemen lortuko duen balioa txikiago izango da. Eta honela, kontu hauek kontuan izanik, edo ezaugarri hauek kontuan izanik, marruskadura desberdinak erabiltzen jakin behar ditugu.